Kalejira zaratatxua egindu gaur kakitzat talde antimilitaristak Bilbon militarismoaren kontra eta desobedientzia zibilaren alde. Musika militarra ez dugu gustuko lelopean, Zabalburu plazatik abiatu dira gobernu militarraren aurretik pasa, eta alde zarreraino joan dira mugimendu honek, 25 urte bete ditu aste honetan. Kalejira antolatu dugu, aldarrikatzeko mugimendu antimilitaristak bizirik dirau, eta jarraitzen dugula militarismoa salatzen.